du. EH Bilduk eta Ezkerra Errepublikanoak adostutako etxebizitza legeak askotariko erreakzioak sortu ditu alderdikideen artean. EAJak eta PSek iritzi ezberdinak dituzte. Jeltzaleek salatu dute legeak nahaspila juridiko bat sortuko duela. EH Bilduk beraldetik esan du legeak segurtasun juridikoa emango duela beste mota bateko etxebizitza politika egiteko. Isabel Díaz Ayusok nabarmendu duenez, legea ez da aplikatuko derrigorrezkoa ez den lekuetan. Gobernu Espainiarrak aurrera. Kaixo eguerdion, etxebizitza legeak askotariko erreakzioak sortu ditu alderdien artean, eta baita sindikatuen artean ere. Elaren arabera, legea ez da nahikoa eta ez du eraginik izango alokairuen prezioak txikitzean. Labek bere aldetik esan du etxebizitza duina eskuratzeko aukera unibertsala bermatzea nahitazkoa dela. Eusko Jaurlaritzak ez du iritzirik eman nahi izan gaiaren inguruan, eta etxebizitza legea behin betiko onartu arte itxarongo duela adierazi du. Gobernu Espainiarrak aurreratu du akordio bat duela bi alderdi politikorekin eta legebiltzarrera Espainiako Parlamentura bidaliko duela lege proiektu bat. Ikusi egin beharko dugu, ze terminotan onartzen duen, ze ezaugarrirekin onartzen duen Espainiako Parlamentuak etxebizitzaren lege hori. Hori izango da momentua, legearen xehetasun guztiak ezagututa erabakitzeko bat datorren edo ez gure erkidegoak dituen eskumenekin. Gasteizko blusa eta nesken batzordeak urrengo zeledon nor izango den aukeratuko du eta adierazi dute emakumeek ere jaietako pertsonaia gorpuztu ahalko dutela. Erabaki horren arabera, Gasteizko blusen kuadrilaren baten kide den edozein pertsona izan ahalko da zeledon. Gehienezko ordezkaritza aldia 5 urte arte mugatuko da, eta neskek blusen baldintza berdinetan izan ahalko dira Gorka Ortiz de Urbinaren ondorengoak. Hauteskunde kanpaina bete-betean gaude eta Nafarroako eskuina inoiz baino zatikatuago dago. PPek eta UNPNek agerraldiak egin dituzte asteburuan eta baiak PSeren kontra egin dute. Leire Martínez. Hauteskunde kanpainan bete-betean gaude eta Nafarroako eskuina inoiz baino zatikatuagoa dago. PPek eta UPNek egin dituzte agerraldiak asteburuan, eta biek PSOE Nafarroaren kontra jo dute. Alde batetik, Núñez Feijóo alderdi popularraren liderrak Zentronikora egin du bisita, eta bertzeren artean errandu PSOE Nafarroarekin ez duela hitzarmenik eginen. Bertzetik, UPNek ere hitz gogorrak eskaini dizkio PSOE Nafarroari. Ematen du, eskuinarien zatiketa honek lotzen duen gauza bakarra PSOEren aurkako kanpaina dela. Joseba Arregi euskal presoa Martuteneko espetxera itzuli behar izan da. Fiskalak gradu progresioari jarritako errekurtsoa ebatzi arte eten diote gradu aldaketa. Ostiralerako protestara ditu dute presoaren herrian, Oñatin. Joseba Arregi etxera lelopean. Espainiako barne ministro Fernando Grande Marlaskak Arturo Espejo teniente generala Guardia Zibilaren buruzagitzara igotzea defendatu du. Izan ere, ez dago torturarengatik ebazpen judizialik. ¿Qué enfermedad moral le afecta al gobierno que premia y ensalza a un guardia civil implicado en la muerte de Mikel Zabalza por torturas? ¿A qué resolución judicial concreta, dígame fecha, juez, órgano judicial, el general Espejo está o estuvo
imputado formalmente y se le formalizó acusación. ¿Acaso tienen miedo ustedes a que pueda testificar que cargos del Partido Socialista Obrero Español del gobierno de Felipe González fueron cooperadores necesarios en el encubrimiento de un crimen cometido hace ya 37 años en plena transición? Azken irain honek berriz ere begiak ireki eta meskeriak zapuztu dizkigu. Eta gogorarazi egin digu duela 37 urte ginen puntu berean gaudela. Hots, inoiz botatzen utziko ez duten horma gotor baten aurrean. Eguneko titularrak aipatuta, heldu diezaiogun eguneko gai nagusiari. Alderdikideek euren iritzia eman dute EH Bilduk eta Ezkerra Errepublikanoak adostutako etxebizitza legearen inguruan. Askotariko erreakzioak egon dira alderdikideen artean. Eusko Jaurlaritzak ordea etxebizitza legea behin betiko onartu arte itxarongo du. Euskadiko etxebizitza legea, estatu mailako baino aurreratuagoa da hainbat arlotan. Inseguritate juridikoa bukatu da. Orain aukera daukagu, tresna bat daukagu, beste motatako politikak egiteko. Itxaron dezagun, Espainiako gobernuak behin betiko testu onartu arte, eta horren ondoren egingo dugu egin behar den azterketa. Creo que habría que respetar lo que es el ámbito competencial de la Comunidad Autónoma Vasca. Defendatuko dugu beti gure autogobernua. En ningún caso hay una invasión competencial, todo lo contrario, yo creo que viene a complementar. Emakumeek zeledon gorpuztu ahalko dute. Horrela adierazi du Gasteizko blusa eta nesken batzordeak. Gorka Ortiz de Urbina nork ordezkatuko duen erabakiko dute. Eta adierazi dute, 5 urtez, bai neskek eta bai blusek zeledon izateko aukera izango dutela. Blusa eta nesken elkarteak aho batez onartu du zeledon berria aukeratzeko prozesua. Gorka Ortiz de Urbina azken aldiz izango da zeledon eta 2024ko Gasteizko jaietan beste norbaitek jantziko du zeledonen txapela. Elkarteak Estibaliz Kanto Kultura Zinegotziarekin bilera bat izan zuen eta Gasteizko pertsonai mitikoa aukeratzeko prozesuaren ibilbide horria aurkeztu zion. Batzordeak, berdintasun ordezkariek, zinegotziak eta gaur egungo zeledonek parte hartu zuten bileran. Onartutako dokumentuak zenbait urratz biltzen ditu. Besteak beste erabakiko duten eragileak nortzun diren, noiz hasiko da prozesua eta nola izango den aurkezpena. Horrekin batera zenbait bete behar zerrendatzen ditu. Kuadrilla bateko kidea izatea, EAEko hizkuntza ofizialetan zuzen hitz egiteko gaitasuna eta kuadrilla bakoitzak hautagai bat aurkeztuko du. Gainera, orain arte ez du inoiz emakume batek lekukoa hartu. Beraz izan daiteke 2024ko zeledon lehen aldiz emakumea izatea. Zaki dugu da, zeledon pertsonaia izango dela orain arte izandakoa bezalakoa eta barrutik doan pertsona edo izan daitekela edonor. Blusa eta neska komisioaren parte den edonor izan dezakela, errepresentatu dezakela zeledon. Eta gaur egungo izenarekin, zeledon izenarekin, jantziekin, eta aldatuko dena da, pertsonaia mantenduko da, eta aldatuko dena da, hori korpusten duen pertsona. Bestalde erabaki duten beste araua da, ordezkaritza urteak gehienez 5 urtekoa izatea. Gauzak horrela, Gorka Ortiz de Urbinaren azken jaitziera urtengo jaietan izango da, eta litekena da, hemendik aurrera, ibilbide hori emakume batek egitea.
Hauteskunde kanpaina bete-betean gaude eta Nafarroako eskuina inoiz baino zatikatuago dago. PPek eta UNPNek agerraldiak egin dituzte asteburuan eta biek PSeren kontra egin dute. Nafarroko eskuina hauteskunde aintzin kanpainan dago eta biziki zatituri gainera. Alde batetik, Alderdi Popularra, Núñez Feijóo alderdiko liderrak, Nafarroa bisitatu zuen asteburuan, Herriberan egin zen ekitaldian. Bertan, Sánchezen gobernuaren kontra egin zuen, eta ozen erran zuen, ez dela Nafarroko PSOErekin bilduko hitzarmenik egiteko. Como hace el PSOE con Bildu, sacando la Guardia Civil de Navarra. Eso no lo haremos. No lo haremos porque respetamos a la Guardia Civil de Navarra. Bertzalde, UPNeko zerrendaburu eta bozeramaile Javier Esparza, PSOE Nafarroaren kontra ere hitz gogorrak egin ditu. Entre otras medidas, el PSOE propone que todos los ciudadanos tengan el mismo trato fiscal en todas las comunidades autónomas. Ni más ni menos. Y María Chivite es incapaz de decir nada. Pero ¿el PSOE no sabe que Navarra tiene un régimen foral? ¿Que Navarra es una comunidad diferenciada? ¿No se han enterado todavía de esto o también lo quieren liquidar? Ematen du eskuinaren zatiketa honek lotzen duen gauza bakarra, PSOEren aurkako kanpaina izan dela. Hego Euskal Herriko egoera sozioekonomikoaren azterketa argitaratu berri du Ipar Hegoa Fundazioak. Ikerlan horren ondorioek maiatzaren lehenean kaleak betetzeko arrazoiak indartu egiten dituela adierazi du LAB sindikatuak gaur goizean egindako agerraldian. Hala, maiatzak baterako sindikatu abertzaleak 8 mobilizazio antolatu ditu eta horietan antolakuntza eta borrokarako deia berretsiko du. Bestelako Euskal Herri bat nahi degulako, eta bestelako mundu bat. Krisi globalak erantzun orokorrak eskatu baditzake ere, Euskal Herrian eraldaketaren alde aktibatzea bada mundu justuago baten alde egitea. Trantsizioaz, labetik eskatzen dugun trantsizio abiatzeko banaketa hirukoitzaren proposamen zehatz bat egiten dugu. Zaintza lanak, enplegua eta ondasuna banatzea, banatuz eraldaketa sustatzea. Krisi ekonomiko eta soziala, zaintza krisia, larrialdi krisia, guzti horiek bata bestearen atzetik eta langileen, herritarren bizi baldintzak okertzen, kaskartzen ari dira. Eta geroz eta gehiago dira egoera zaurgarrian eta pobrezia egoeran dauden herritarrak. Egin behar da, egoera eraldatu eta eraldatzeko produzio eta kontsumo eredua aldatu behar da, eta eraldatzeko banatu egin behar da. Eraldatzeko zaintza, enplegua eta ondasuna banatu egin behar da. Eta guk, uste duguna da, eraldaketa hori hemen Euskal Herritik bultzatu behar dugula. Euskal Herrian, estatuetan posible ez dena, posible eginez. Jaurlaritzak ez du helegiterik aurkeztuko EAEko auzitegi nagusiaren autoren kontra. Azken egunotan auzitegi nagusiak Arabako sor marka berriarekin estatuan merkaturatzeko behin-behineko baimena geldiarazi zuen. Abra elkarteak horren aurka zenbait alegazio jarri ditu eta orain Jaurlaritzak adierazi du ez duela errekurtsorik jarriko. Adierazi duenez, Europar Batasunaren erabakiaren zain izango dira. Eusko Jaurlaritzak ez du helegiterik aurkeztuko Arabako mahastiak zormarka berriarekin estatuan merkaturatzeko baimena geldiarazten duen autoaren kontra. Autoak dioenez kontsumitzailean ahazteko arrisku handia dago. Izan ere izendapen berria duen ardoa merkaturatzea baimentzean, bi ardo eskaintzen dira, bi zormarka desberdinekin, baina eremu geografiko berean. Jaurlaritzak dioenez ez du iritzirik emango eta Europar Batasunak zer erabakitzen duen zain izango da. Comentarios con respecto al fondo de este fallo judicial y, como he dicho antes, quedamos a la espera de lo que la Unión Europea decida al respecto. Sí, no vamos a presentar un recurso.
Lakoak urrian baimendu zuen Arabako mahastiak izendapenarekin merkaturatzea estatuan. Baimena behin-behinekoa zen Europar Batasunak baimen ofiziala onartu arte. Handik gutzira Errioxako kontseiluak horren aurkako errekurtsoa jarri zuen, eta apirilaren 14an EAEko auzitegi nagusiak geldiarazi zuen baimena. Abra elkarteak bere aldetik zenbait alegazio aurkeztu ditu. Azaltzen duenez, hormarka bakoitzak gune geografiko desberdina du, eta bestalde aurkeztutako txostenek ez dute zehazten zeintzuk diren Errioxako marka jasango ditu ondorioak edo kalteak. Abrak beraz autoa atzera botatzea eskatzen du alegazio horiekin. Horrekin batera elkartea change.org plataforman sinadurak biltzen ari da Arabako mahastiak zormarka defendatzeko. Kutsaduraren bueltan albiste onak ditugu. Karbono dioxidoaren isuriak murrizteko neurri sorta bat onartu du Europako Parlamentuak. Eurodiputatuek Fit for 2025 delako lege proiektua bozkatu dute. 2030erako CO2 isuriak 162 murriztea da helburua. Orain estatu kideek bozkatzea falta da araudia behin betiko onartzeko. Datozen urteetan egoera hobetu edo behintzat are okerragoa izan ez dadin Europan neurriak hartu nahian dabil. Tartean 2030erako CO2 isuriak 166 murriztea da helburua. Ideia horrekin isurien salerosketa plana eta karbonoaren mugak doitzeko mekanismoa reformak onartzeko bozketa egin dute Europarlamentuan, eta baiezko izan da nagusi. Bi egitasmo horiek Fit for 2025 izeneko lege proiektuaren baitan daude. Behin betiko onartzen bada isurien salerosketa planaren bidez karbonoaren prezio igoko dute etxebizitzetan erabiltzen diren erregaietarako eta errepideko garraiorako, alegia autobusetarako eta autoetarako. Ildo horretan 4 urte barru 10 zentimo garestiago izango dira horietarako baliatzen diren gasolioa, gasolina eta gasa. Horren aurrean 97.000 milioi euroko laguntza iragarri du Europar Batasunak, kontsumitzaileei eta enpresa txikiei zuzendua, gizarte klimarako funtsa deiturikoa. Bestalde lege proiektu honek jasotzen du karbonoaren merkatuan CO2 isurtzen duten enpresek baimen bat izan beharko dutela. Datozen urteetan baimen gutxiago eman nahi dituzte, baina bitartean baimen horien erdiak Europak doainik ematen ditu. Batasuneko ekoizleak atzerriko ekoizleetatik babesteko, gainontzeko erdiak ordea ordaindu egin behar izaten dituzte. Fit for 2025 lege proiektuak bestetik karbonaren mugak doitzeko mekanismoa nahi du. Era horretara 2026tik aurrera karbonoaren gaineko zergak ezarreko zaizkie importatutako produktuei, besteak beste altzairuari eta zementuari. Horrela Europatik kanpoko ekoizleen abantaila mugatu nahi dute. Europarlamentuak neurri sorta onartu arren behin betiko onartzeko Europar Batasuneko estatukideen onespena beharko da. Bozketa datozen asteetan egingo dute. Bien bitartean, Europako PRTR enpresa kutsatzaileen erregistroan argitaratutako datuen arabera, Euskal Herriko enpresek gutxiago kutsatu duten pasaden urtean. Orain dela 2 urte barkatu. Baina atzera ere, 2021an handitu egin da haien poluzioa. Enpresek eurek ematen dizkiote kutsaduraren datuak administrazioari eta ark zuzendu ohi ditu. Zerrendan argitaratu aurretik ikus dezagun. Hainbat eta hainbat arazoren artean kutsadura dugu desafiatzaile. Baina zein da egoera une honetan? Zentratu gaitezen Euskal Herriko enpresetan eta horiek sortzen duten kutsaduran. Berria edabideak emandako datuei erreparatuz azken hamarkadako isurketarik handienak 2012an egin zituzten Hego Euskal Herriko enpresek, 10,17 milioi tona, eta txikienak berriz 2021an. Baina kontuan eduki behar da azken datu horretan Nafarroko 3 enpresa kutsatzaileen datuak falta direla gutxienez. Europako PRTR enpresa kutsatzaileen erregistrotik hartu dira datuok, baina bertan hutsuneak eta datu okerrak agertzen dira. Nafarrako enpresari kutsatzaileen artean daude Castellon Total Energies Zentral Termikoa, Olatzagutiko Portland Valderribas zementu fabrika eta Zubiriko Magnesitas. 2020an 3 enpresek 1.230.000 tona karbono dioxido isuri zituzten atmosferara, eta 3 enpreson datuak 2021eko erregistroan sartu gabe daude. Sektoreka aztertuz, errekuntza eta energia instalazioen lantegi kutsatu dute gehien bat.
Besteak beste zentral termikoek, findegiek eta zementu fabrikek. Erregistroak bildutako isurketa datuen erdiak sortzen dituzte. 2021 batean esaterako erregistroaren arabera gehien kutsatu zuen enpresa Muskizko Petronor findegia izan zen, 2 milioi tona CO2 isuri baitzituen. Enpresa honek biltzen ditu enpresa guztien kutsaduraren laurdenak inguru. Bestalde industriako enpresekin batera erraustegia daude kutsatzeien artean, Bizkaiko Zabalgarbi adibidez. 2021 batean ia 0,3 milioi tona CO2 isuri zuen atmosferara. Zubietako erraustegiari dagokionez Zabalgarbik baino 8 aldiz karbono dioxido gutxiago isuri zuen. Baina ez dezagun ahaztu datuok Europako PRTR erregistrotik hartuak direla eta zenbait akats jasotzen dituela. Kutsadura datuok enpresek helarazten dizkiote administrazioari eta hark zuzendu ondoren argitaratzen dira erregistroan. Berrogeita urteko gizon baten gorpua aurkitu dute Iruñako Arrotxapea auzoan. Gorpua Nafarroako Auzitegi Medikuntza eta Auzitegi Zientzien Institutura eraman dute autopsia egiteko, baina hala ere ez dute indarkeria zentzurik atzeman. Leire Martinez. Berrogeita urteko gizon baten gorpua aurkitu dute Donibane auzoa eta Arrotxapea auzoa lotzen dituen plazaolako tunelean. Gorpuan Nafarroako Auzitegi Medikuntza eta Auzitegi Zientzien Institutora eraman dute, baina hala ere ez diote violentzia zantzurik antzeman. Gaur egun, Iruñean 40 pertsona inguruk pasatzen dute gaua karriketan. Gainera, egoera geroz eta gehiago okertu da Jesus eta Maria aterpea itxi zenetik. Bertan 50 lagunentzako tokia zegoelako. Iruñeko Arrotxapea auzoko plazaola tunelaren barruan 44 urteko gizon bat hila topatu dute. Gorpua Gipuzkoa etorbideko biribilgunearen eta Larraina aldapapean dagoen lurpeko pasabidean. Iruñeko udaltzainak eta mediku batek egiaztatu dute heriotza. Orain autopsiaren txanda da. Autopsiak argituko dituelako heriotzaren arrazoiak. Hala ere, ez dute indarkeria zantzurik antzeman. Gaur egun Iruñan 40 lagunek ematen dute gaua karrikan urte osoan. Jendeari laguntzen dioten hainbat elkarteek duela 2 aste Jesus eta Maria aterpearen itxiera salatu zuten. Izan ere, Jesus eta Maria aterpetxeak 50 lagunendako tokia zuen, eta aterpetxearen isteak lagun gehiago bultzatu ditu karrikan bizi eta lo egitera. Gisa honetako aterpetxearen itxierak herritarren oinarrizko eskubideak urratu egiten dituela salatu zuten Mugak Zabalduz karabana, Elkarrekiko laguntza, SOS arrazakeria, Lantxotegi elkartea, Aziak edota Paris 675. Oinarrizko eskubidea delako elikadura eta non lo egin izatea. Iruñako zahar egoitzetako langileak greban daude. Gobernuari leporatzen diote zahar egoitza kontzertatuen baldintza kaskarrak egoitza publikoekin alderatuta. Urtean ordu gehiago eta soldata minimoa eskatzen dute. Soilik 2 egoitza dira publiko, beraz langile asko dira baldintza kaskarretan. Leire. Zahar egoitzetako langileek 3. greba eguna dute gaur. Nafar gobernuari leporatzen diote zahar egoitza kontzertatuetan dituzten baldintza kaskarrak publikoarekin alderatuta. 200 lan ordu gehiago eta soldata minimoa. Gogoratu Iruñerrian bakarrik 2 egoitza direla publiko. Gaiz aldatuz bestalde korrikaren eta AEKaren 2. kultur sorkuntza bekaren deialdia zabaldu dute. Horrez gain, Badon proiektuko kideek aurreko bekaren irabazleek 2023 korrikan talaratuko duten alararen aurrerapenen berri eman dute. Udan Arbeo. Hurrengo korrikak ekarriko duen berrikuntzetako bat kulturlan baten ekoizpena izango da korrika kulturalaren aterkipean eskainiko dena. Horretarako korrika AEK kultur sorkuntzarako lehenengo beka jarri zuten abian eta irabazleek Badon proiektua dakarte eskuartean. Opera garaikida izango da azarotik aurrera 23. korrikaren ekitaldi kultural nagusia. Bestalde gaur hemen Azpeitian Dinamoa sormen gunean bekaren 2. deialdia luzatu dute eta Ane Elordi korrikako koordinatzaileak 2. edizioaren oinarriak aurkeztu ditu. Entzun dezagun.
Urrengo korrika dakarren berrikuntzetako bat kulturlan baten ekoizpena izango da eta horretarako korrika AEK kultur sorkuntzaren lehenengo beka jarri zuten abian eta badon proiektua dakarte irabazleek eskuartean. Gaur bertan aurkeztu dute hemen Azpeitian Dinamoa sormengunean. Badon proiektua argi geneukan disiplinartekoa izaten nahi genuela eta sorkuntza kolektiboa jarriko zuena zentruan eta sormen laborategi bat da. Planteatzen ikuskizun disiplinarteko ikuskizun horri jarraika, bai argiak, bertsuek, dantza, movimentu ikusentzunezkoek, koplak, zaharrak, berriek eta desegindako dana berriz egiteko nahietatiken. Sortukoa ikuskizun hau. Badon opera garaikide Euskal Herri osoan zehar azarotik aurrera egongo da ikusgai 23. korrika aurkeztu eta gutxira. Han Elordi Alburquerque korrikako koordinatzaileak korrikak euskal kulturaren sustapena ere helburu duela nabarmendu du. AEK korrikak euskararen berreskurapena eta normalizazioa dituela helburu eta horrekin batera euskal kulturaren sustapena ere bai. Bestalde Elordik bekaren 2. edizioaren oinarriak ere aurkeztu ditu. Bekara edozein euskal sortzaile aurkeztu daiteke eta disiplina anitza edo bakarra barnebil dezakeen proiektua aurkeztu daiteke. Xedea bada sormen lana bultzatzea eta lan hori gero 24. korrikako kulturalean plazaratzea. Beka 23.000 eurokoa izango da eta aipatu bezala 24. korrikan aurkeztuko da. Hau da, 2025ko azarotik korrikak iraun bitartera. Dagoeneko zabali dago parte hartzeko epea urriaren 31 arte. Beraz animatu euskal sortzaile guztiak. Arkano, Anari, Pedro Guerra eta Marguan poetak izango dira Gasteizen poetak maiatzean jaialdiaren baitan. Maiatzaren 2tik 28 bitartean poesiaz beteko dira aurten ere Arabako kaleak. 11. edizioa nobedadez beteta dator, 100 proposamen baino gehiagorekin. Adin guztietarako poesia, errezitaldiak, musika, olerki lehiaketak, erakusketak, dantza eta lantegiak izango dira. Apirilaren 21 pilotaren egura ospatuko da Gasteizen. 20 pilotalekuak arratsaldeko 7etan irekiko ditu ateak ekitaldi honen edizio berria jasotzeko. Arratsaldeko 8:30 arte gazteek pilotari profesionalekin jokatuko dute. Ezagurenen artean Joseba Eskurdia eta Dario Gomez daude. Partidu nagusia jokatuko dutenak.
Eta eguneko elkarrizketari tartea zabalduko diogu orain. Gaurkoan Josu Erkoreka Jaurlaritzako Segurtasun Sailburuarekin izan gara. Amabiterdiak iritsi dira, beraz, heldu zaigu ordua elkarrizketa nagusiari heltzeko, eta horretarako gaur dugu hemen gurekin Josu Erkoreka, Eusko Jaurlaritzako lehendakari orde eta Segurtasun Sailburua, ondo etorri gurera. Eguerdion, bai. Eguerdion, eta hasteko honetan bertan aurkeztu zuen gorroto delituen txosten horren bueltan hasiko gara hizketan, izan ere hor datu esanguratsuena edo badanola azken urtetik ona 47 igo egin diren, ez? Egia da urte gorantza doa zela, hor badira hainbeste edo hainbat arrazoi, zeintzuk dira horiek? Bueno, lehenik eta behin esan behar dena da, duela 7 urte hasi ginen azterketa hori egiten. Unibertsitatearekin batera egiten dugu. Ertzaintzak salaketen inguruko datu guztiak biltzen ditu eta informazio hori guztia unibertsitatearen eskuetan jartzen du eta gero azterketa bera unibertsitateak bere irizpide zientifikoekin egiten du. Eta honen helburu nagusia zen berez bagenekien delitu eskutua zela gorroto delitua. Egon bazela, baina eskutuan zegoela, bai jenteak delitutzat hartzen ezuelako, bai delitutzat hartzen zuenak salatzen ezuelako, baina nola nahi ere gizarteak eskutuan daukan delitu batela. Beraz, helburu nagusia, hasierako helburua bentsatzen, eskututzat zegoen delitu hori azalaraztea. Eta hori urtean lortzen joan izan gara, eta unibertsitateak argi eta garbi izaten du, helburuetako bat lortu dela, eskutuan zegoen zerbait orain azaldu egiten delako, eta lehen ere segurazki bazegoen, baina lehen esen ikusten, eta orain ikusgarri jarri dugu, eta hori ezinbestekoa da gero diagnostikoak eta egin alizateko. Orduan, igoera nondik datorren? Segurazki delituetan, beraietan, delitu kopuruan igoera bat izango zen, baina probableena da igo duguna zera dela. Kontzientzia handiagoa dagoenez, sensibilizazio handiagoa dagoenez gaur egunean gorroto delituak ezin daitezkela onartu eta daudenean, ematen direnean, salatu egin behar direla, askozaz jente gehiagok orain salatu egiten duela egiten ezena. Eta eskutuan zegoena, lurpean zegoen delitua orain azalera dakargula eta orain ikusi dezakegula bai benetan hurbilago zer gertatzen ari den. Gainera, importantea bada arlo ezberdinetan, erakusketa hori egitea eta bada zabala egin duzuen ikerketa. Hor bestak beste datu gehienak, edo gorroto delitu gehienak xenofobiarekin eta arrazakerekin lotuta daude. Eta esan duzunaren ariare hori agian zer da, jendeak berak, EAN bizien jendeak kontzientzia hartu duela ere euren eskubideen inguruan? Inolako zalantzarik gabe, bai. Bueno, gu kanpainak ere izan ditugu, horrelako adibide konkretuak eskainiz gizarteari, komunikabideen bitartez, erakutsiz, zentzuk izan daitezkeen egoera diskriminatorio batzuk gorrotoa bitartean dela, eta, gorrotoa batez ere, xenofobia arrazoiak bitarteko direna, arrazismo kontuak arrazoiak bitartean direlarik, eta esanez gainera, hori gertatzen denean, salatu ezazu, hori delitua delako, eta hori salatu egin behar delako, ezta? Eta, horrek aurrera egin du, eta horrek arrakasta izan du inolako zalantzarik gabe, ezta?
Eta orduan argi dago, jenteak orain sensibilizazio handiago daukala, eta lehen ontzat hartzen zuena, ala, aguantatu egiten zuena, orain salatu egiten duela, ez duelako onartzen hori gerta daitekeenik. Bai, ez baina hor bigarren erakuslea edo bada ez generoarekin edo eta sexu identitatearekin lotutakoa, kasu horretan zein dugu egoera Araba, Bizkaian eta Gipuzkoan? Bueno, argi eta garbi, zuk esan duzun moduan, diskriminazio arrazoirik nagusiena da xenofobia. Arrazakeria edo eta etnia edo, olako arrazoi bat gorroto delituaren oinarrian diskriminazio motibo edo arrazoi moduan dagoena. Erdiak baino gehiago dira oinarri hori daukatenak. Erdiak baino gehiago. Gero, atzetik datoz, sexu identitate edo orientazioarekin zerikusia daukatenak. Horiek 21% edo izango dira. Eta gero, horien atzetik datoz, arrazoi politikoak direlarik, ala genero arrazoia oinarrian dagoenean. Generoaren kasuko hau interpretatu behar da 2022 urteari dagokionez batez ere, uda partean gogoratuko du mundu guztiak, nola pintxazo batzuk eman ziren, jai egunetan, jai giroetan eta ziztadak gertatzen ziren, eta horiek guztiak erregistratu ziren lesio delitu moduan, baina genero arrazoia bitartean dela, edo genero arrazoia oinarrean dagoela gorroto agrabantearekin. Orduan, hori guztia horrela erregistratu zen, eta hori guztia gero estadistika pustu egin dute, erakusten emanez, genero arrazoia, diskriminazio arrazoi moduan, hor dagoela eta igoera nabarmena egin duela 2021-etik 2022 bitartean. Beraz, aipatu dituzun guzti hauek aintzat hartute, eta gero ikusi dugun nola txostena baden zabalagoa. Eusko Jaurlaritzatik zelan egiten jarraitu datu hauek apaldu daitezen? Bueno, hemen argi dago gauza bat, hemen prebentzio neurriak hartu behar dira, horrelakorik gerta ez dadin, etorkizunean, baina prebentzio neurriak batez ere, eta ezinbestean, sensibilizazio mailan eman behar dira, baloreak aldatu behar direlako, hezkuntzak eta pedagogiak zeresan handia daukalako, eta erakusten eman behar delako, gizarteari jakina batzi behar zaio, orain arte espadaki ere, horrelako jarrerak ez direla onargarriak gizarte demokratiko batean, eta errespetuan oinarritutako, personaren duintasunean oinarritutako elkarbizitza baten barruan. Hor zeresan handia daukate pedagogiak, hezkuntzak, kultura baloreak eta horiek guztiak, eta horretarako prebentzio lan bat egin behar da, ez bakarrik segurtasun sailaren partetik, baizik eta sailaren edo erakunde publiko guztien partetik dago zeregin handia. Ez da azkenan norabide berdinean transversaltasunez horri heltzeko. Eta gero bada analista asko ez alako datuen atzean irakurtzen duena eskuin muturraren gorakada bat egon daitekela edo ideia horiekin lotutako delituak ere badirela hauek zuek segurtasun saietik eta Eusko Jaurlaritzatik alako joerarik ikusi duzue? Bueno, horrelako zerbait badago, baina gure gizartean muturreko eskuma horrek indarra handirik ere ez dauka, ez gizartean ez da adierazpen politikoan ere, ez da. Beraz, gizarteak berez dituen baloreen eta irizpide orokorren ondorio ezinbestekoa da, hori agertzen den hori, ez da. Eskumako muturrak edo muturreko eskumak badauka bere eragina, baina Euskadin ez dauka hainbeste indarrik, eta ez dugu identifikatu argita garbi benetan horren atzean horrelako arrazoirik dagoenik, ez da. Zero, aparte txostenaren kontuekin bukatzeko bada kuriosoa agian, bintzen niri, egin zain nola Bizkaian datua bera, kopurua nahiko handiagoa baden, beste bilurraldekin alderatuta, horrek badu zerraiti bat atzean? Bueno, kontu hartu behar da, populazio horik handiena Bizkaian dela baita ere, orduan estadistikak berak dakar ezinbestean, populazioaren erdia baino gehiago Bizkaian bizi bada, delituak ere ezinbestean gehiago izan behar dira kopuruan, eta orduan horren ondorioa da. Proporzionalki ikusita ez dugu somatzen Bizkaian modu nabarmenean behintzat beste lurraldeetan baino gehiago ematen denik. Ez naiz ni horrelako ondoriorik ausartzen, nabardurak izango dira eta urtean segurazki aldaketa batzuk izango dira,
baina hori estadistikaren ondorio ezinbestekoa da. Eta alakoek eragiten dute lurraldearen arabera protokolo ezberdinak esartzea? Bueno, protokolo ezberdinik ez dago lurraldearen arabera. Egon daiteke lurralde baten bertan ere herrialde batzuetatik beste batzuetara. Izan ere, herrialde batzuk konplexuagoak dira gizarte konposizioaren ikuspuntutik, eta orduan horietan arrisku gehiago egon daiteke, horrelako delituak eman daitezen, gizartea simpleagoa, egitura argiagoa edo simpleagoa daukan kasuetan baino, ezta? Zene dut, arrazakeria eta xenofobia arrazoiak eta eman daitezke etnia jatorrezko diferenteetako jentea dagoenean, eta horrelakorik ez dagoenean, horrelakorik ezin daiteke eman, ezta? Eta, indiskriminazio arrazoi batzuetan zailagoa da, bereziki hori egitea, baina, erdiak baino gehiago esan bezala, xenofobia eta arrazakeria arrazoietan oinarritutako gorroto delituak dira, eta erdiak baino gehiago, da horrek bere pisua dauka. Dudarik gabe. Eta, Bizkaian eta delitu ez eitzeiten gabiltzala gaiz aldatuta, armazuriei helduta justu aste buru honetan, bintzate, albiste bati heltzearen, justu pertsona bat atxilotu dute, gizonezko bat, beste gizonezko bati, armazuri batekin eraso egitearen, orain ez dakit pare bat hilabete izango direla armazurien bueltan, horixe kontrolatzeko disposizio berriak martxan jarri izan dituztela, nolako balorazioa egiten da, orain hartan edo helburuak betetzen badabiltza? Bueno, planak bere helburuak betetzen ditu, planaren aplikazioan hainbat neurri hartu izan dira, eta besteak beste baita ere prebentzio neurriak lekuan lekuko ikerketak eginez, eta batez ere puntu gorri eta arriskutsuenetan prebentzio eta jarraipen zehatz eta zorrotzak eginez, ezta? Eta, intervenitu dira hainbat arma zuri, hainbat, eta ikusi dugu neurri batean behintzat leku batzuetan arma zurien presentzia bera etorri dela, agian planaren aplikazioaren ondorio gisa, agian, ez dakit seguru, baina baita ere beste delitu batzuk azaldu direla, ezta? Arma zurien bila gabiltzalarik, gero drogak eta horrakoak agertu dira baita ere, eta horien gora egin dute batek bestea ekarri duelako, ezta? Planak bere aplikazioan dago eta emaitzak ematen ari da. Denak ez dira erabat aplikatu, beste neurri batzuk ere aurreikusita zeudelako, arauetan eta gauzatu beharra daukatenak eta oraindik ere implementatu gabe daudenak, ez da? Eta, esan duzu justu ez, agian armazuena apaldu egin dela jakitun, ez, protokolori martxan badela, eta drogena gora, orain aste santutik justu bueltan bagaudela, ez, alako delituak oporraldi garai hauetan, ez, jendearen joan etorri handiagoa ere badela nagusitu egiten dira, edo... Bueno, ez ezinbestean oporraldiarekin eta denbora librearekin. Egia da, arma zuriekin egindako delituak asteburuetan presentzia eta indar handiago dauketela aste barruan baino. Baina egia da baita ere, gehienak kalean egiten diren arren, asko eta asko etxe barruan egiten direla. Etxe barruan esan nahi dut, delitu asko egiten dira, gero arma zuriaren erabilera azpimarratzen ez dutenak, kasu horietan ez da azpimarratzen, esate baterako, badira emakumearen kontrako eraso asko eta asko, emakumearen kontrako erasotzat eta delitutzat agertzen direnak, baina horretarako erabili izan den baliabidea arma zuria izan da. Eta ez dira kontutan hartzen horretarako, baizik eta hor azpimarratzen dena da emakumearen kontrako delitua izan dela eta arma zuriaren erabilera apur bat bazterrean gelditzen da, baina arma zuria erabili izan da etxe barruan egindako delitua izan delako eta etxe barruan normalean etxe guztietan dago arma zuria eta hor erabilgarria da. Ez da beti arma zuriaren erabilera delituetan kalean, pandilla edo talde diferenten arteko burrukaren ondorioa ez bakarrik, horrelako kasua bakarrik ez dira ematen. Beste delitu asko eta asko ematen dira, beste titulu bat daramatena gero estadistiketan, baina arma zuriaren bitartez egin izan direnak, ez da? Zurire hor badago eta hasieran horre tarteka aste santua aipatu dugula, ez? Nolako balorazioa egin duzue dagoeneko, joan etorriena, ez dakit intzidentzia nabarmenik gertatuen hor itzuleare egon da tarteka agian, ez? Esfortzu gehigarri bat ere suposatu izan du. Bueno, horrelako ekitaldi batek beti eskatzen du esfortzu berezia, itzuli batek
Ertzaintzaren txan behintzat suposatzen du esfortzu izugarria egin behar dela antolakuntzaren ikuspuntutik eta baliabideen antolakuntza puntutik, ezta? Bai, hori egin da, baina profesionaltasun handia dago, esperientzia eta eskarmentu handia dago ertzaintzaren baitan horrelako kirol topaketetan edo ariketetan parte hartzeko eta hori ondo izan da. Nik uste dut azkenean balorazioa positiboa izan dela ikuspuntu guztietatik, ez da. Eta entrenamentuzat balio izan du Frantziako turrera begira, zorrere bat hor erraldoia, ez da? Bai, urtean izaten dira hemen txirrindularien lasterketak urtean izaten hainbat, ez da? Eta hor entrenamentua izaten dute, baina horrez gainera ere, ertzaintzak bere prestakuntza prozesuak dituela, etengabeko prestakuntza prozesuetan sartuta dago, eta trafikoko unidadeak ere bere ekimenak dauzka ikuspuntu horretatik, beti, punta-puntan egoteko eta forman egoteko horrelako erronkei bezala erantzun ahal izateko, eta turra benetan erronka garrantzitsua da ikuspuntu horretatik. Baina, jende pila bat etorriko da bai ala bai, ekitaldi oso handia izango da, beraz prest bazodetela esaten zabiltza, ez da? Gu prest gaude, eta ertzaintza prestatzen ari da, jaurlaritza osoa, baina hemen gizartea bera ere kontzientziatu egin behar da. Esan edot, turraren baldintzak ez dira edozein txirrindulari lasterketak jartzen dituen baldintzen parekoak. Askozaz exigenteagoak dira. Turrak eskatzen du, turra igaro aurretik, 4-5 ordu aurretik errepideak itxita egon behar direla. Lasterketa bera etorri aurretik etorten delako beste karabano bat publizitarioa, eta horrek igual ordu beteko iraupena izaten du, eta horrek publizitatea egiten du, eta ordurako ja itxita egon behar da. Eta hemen ez gaude horretarako ohituta, eta kontuan izanik turrak hemen uztailaren 1, 2 eta 3 izango duela bere presentzia, egun delikatuak dira, oporraldiak egun horietan hasten dira, asteburuko egunak dira, udako egunak dira, jenteak hondartzara nahi izango du, joan, eta ibilbidea neurri handi batean hondartza edo kostaldeko inguruetatik egiten da. Orduan mundu guztiak planifikatu beharko du egun horietako bere eginkizuna, jakinik turraren ibilbidea, turreko lasterketa heldu baino 4 ordu lehenago itxita egongo dela. Eta horren arabera planifikatu beharko du mundu guztiak bere egun horietako eginkizuna. Beraz, zertari eskatu behar diogu, lasai aritzeko eta ez baiten asarratu auto hartu behar badu eta... Tur zaleak badira asko, eta txirrindularitza zaleak, baina badira baita ere beste asko eta asko, txirrindularitzaz interese handirik ez daukatenak, baina horiek ere errespetatu behar izango dituzte, eta egun horietan izango dira behar izanak, aireportuetara joan beharra izango dutelako, oporregunak dira, ospitaletara joan beharra izango dutelako, larrialdiak edozein momentuan gertatu daitezke, eta horiek guztiak kontutan izan behar dira. Planifikazioak aurreikusiko du, hainbat lekututara iristeko bide alternatiboak eta jartzearena. Baina, karo, aireportura bazoaz eta ordu zehatza badaukazu, eta ohiko bidea hartzeko asmoa badaukazu, eta ohiko bide horretatik igarotzerik ez badaukazu, eta justu bazoaz, bide alternatiboak igual atzeratu egingo zaitu, eta igual egaldia galduko duzu oporrak ondorio moduan galtzea dakarren moduan, ezta? Beraz, hemen usten dugu mezua azalik jendea ibili dadin, eta egia da gero, halako ekitaldi handiek, erraldoiek, nolabait esatearren ez, beti dutela ez, aldeko partea, eta gero ere bada kontrako ahotsa altzatzen duenik. Halakoetan ere ez, aurreikusi izaten dituzue, ez dakit mobilizazioak egon daitezkela, eta horretarako prest ere egoten da beste dispositiborik? Dispositiboa izugarria da, kontutan hartzen duelako ez bakarrik errepidea berak sortzen duena, igarotzen den lekuetatik eta herrialdeetatik, baizik eta, karo, irteera lekuan eta sarrera lekuan hainbat neurri hartu beharra dago, hainbaten neurri. Segurtasun neurriak, droiak, helikopteroak ere martxan daude, hor dispositiboa, esan bezala, oso handia da. Gero, horrelako errepide batek eskatzen du, bide gurutze guztiak egon behar direla babestuta, kontrolatuta, kontrolpean. Ezin daitekeelako gertatu, errepide bat itxita egotea, eta gero, errepide horretan dagoen bide gurutze batetik beste kotxe bat kontrolpetik kanpo sartu, edo beste ibilgailu bat, edo beste motorra, edo dena delakoa, ezta? Orduan, horiek dena kontrolpean egon behar dira.
eta batzuk bolondrezen eskuetan egongo dira, ardura beraiena izango da, eta beste kasu batzuetan udaltzainak, ertzainak, trafikoko urtzainak egon beharko dute, ezinbestean bermatzeko turrak eskatzen dituen edo jartzen dituen baldintzak modu zorrotzean eta egokian beteko dituela, ezta? Eta gai aldatuta, justu orain hauteskunde atari batean aurkitzen garela, grebaldi pila bat ari da izaten azken aldian, eta hor bai ari dela, edo salaketa asko jasotzen ari direla, azken urteetan berdin, bai poliziaren edo ertzaintzaren jarreraren kontra, edo ertzaingoen kontra, eta abar, hor jaurlaritzatik nolako balorazioa egiten duzu, azken aldietan, agian gero salaketa horiek ibilbide laburra izan dezakete, baina, azkenan agian gizartean zelako ideiak zabaldu daitezkeen Euskal Poliziaren inguruan? Gizarte demokratiko guztietan egoten da eskrutinio bat edo kontrol zehatz bat poliziaren jardunaren inguruan. Argi dago, hori gizarte demokratikoak ez direnetan horrelakorik ez dago, debekatuta dagoelako, ezta? Demokratikoetan bai. Eta orduan salaketak hemen leku guztietan bezalase, Frantzian dagoen moduan, Italian dagoen moduan, edo Alemanian dagoen moduan. Demokrazia aurreratuetan horrelakoak egon bat daude. Hemen estadistika bat emango dizut, eta horrek erakutsiko dizu, nolabait edo beste horren jarraipena nola egiten dugun. Salaketak egin daitezke ala administrazioaren aurrean ala auziperatuta. Eta auziperatutako kasuetan, azken 10 urteetako estadistika kontuan hartuta, aurrera egin dute, hau da, kondena batean amaitu dute, aurkeztutako salaketa judizialen 1,4%. 1,4%. Gainontzeko guztiak, bertan bera gelditu dira, ala absoluzio batean amaitu dute. Zan nahi dut honekin, kesak badaudela, salaketak egon badaudela, gizarte mailako salaketa badaudela, baina auziperatutako kasuetan, hori bai epaile baten kontrolpean daude eta bermeak eta garantiak eskaintzen dituzte, horlako kasuetan aurrera egin dutenak eta benetan kondena batean amaitu direnak 1,4% dira. Horrek ez du esan nahi horrekin konformatzen garenik. Helburua izan behar da 0% izatea. Eta horretan lanean gabiltza, eta horretarako hainbat neurri hartzen ditugu baita ere horrelakorik errepekatu ez daitezen, baina portzentaia dena dela, zen oso motza dela, eta horretan konparatu gaitezke, panorama konparatuan edozein polizia demokratikoekin, inolako zalantzarik gabe. Ordea, azken egunotako polemika politikoak ez beste gai batzuekin lotuta iritsi dira, eta horre aipatze arrenzuk eskumenez asko badakizula, bada etxebizitza legearen bueltakoa, Madrildik horre proposamen bat iritsi da, eta hor alderdi ezberdinek euren balorazioak egin dituzte, baita gero aparte Eusko Jaurlaritzak berak ere, uste duzu talka handirik sortu daitekela bertoko eskumenaren eta lege horren artean? Nik lege hori oraindik ez dut ezagutzen zehatz mehatz, eta oraindik ibilbide parlamentarioa dauka. Datua izan daiteke hainbat aldiz, esan nahi dut oraindik ere zirriborro bat, adostua neurri batean, baina ez da testu definitiboa, ezta? Nik ez dut ezagutzen, esan behar da, hemen badaukagula etxebizitzari buruzko lege bat 2005 urtean aprobatutakoa, eta Jaurlaritzako etxebizitzako sailburua berak esan du, egun hauetan esan du, puntu batzuetan Madrilen aprobatzekotan dauden testu hori aurreratuagoa dela, beste kasu batzuetan, beste puntu batzuetan gure legea baino atzerago dagoela. Gure legea beraz aurreratuagoa dela Madriletik datorrena baino. Nola nahi ere, hori aztertuko da, ikusiko da zenolako bilakaera duen, arriskuak baditu, Konstituzio Auzitegiak berak hainbat aldiz esan da daukalako etxebizitzari buruzko eskumen autonomia erkidegoen eskumena dela, beraz ikusi beharko da zenolako bilakaera duen bere tramitazio parlamentarioan, eta bere kasuan ikusiko balitz benetan gure eskumenak urratu egiten direla, eta horrelako urrapen argi bat dagoela, orduan, planteatuko genuke, beti bezala, horrelakoetan ohikoa den moduan, gure rekursoak Konstituzio Auzitegiaren aurrean, esan bezala, Konstituzio Auzitegiak doktrina nahiko luzea eta oinarritua, sustraitua daukalako alde horretan
esanez, etxe bizitzari buruzko eskumena oroar, funtsean, autonomia erkidegoen eskumena dela, ez da. Eta bukatzeko bada azken egunotan rabotsa sortu den beste gai bat badela memoria historikoarekin lotuta, ez? Arantzai bultzatutako udalerrietan dauden webgune horien inguruan hor askok kutsu hauteskunde zalea egotzi diote afera honi, hor baduzu ez erraitzarik? Bueno, segurazki Arantzadirekin gogoeta partekatu bat planteatu beharko da. Jaurlaritzak berak dituen memoriaren ingurua dituen balore eta printzipioen arabera eta hortik abiatuta, ezta. Jaurlaritzak bere memoriari buruzko politikan argi dauka, hemen memoria biktimaren inguruan gauzatu eta egituratu behar dela, eta biktimak direla giza eskubideen titularak izan direnak eta giza eskubide horietan urrapenak jasan behar izan dituztenak baldintza injustoetan. Horrelako guztietan biktima baten aurrean egon gaitezke, ezta? Bai etaren terrorismoaren eraginez, bai beste terrorismo batzuen eraginez, baita ere bere kasuan jardun polizialen ondorioz jasandakoetan, ezta? Orduan, horren arabera, esan da baita ere, eta hori gure memoriari buruzko politikaren zutabeetako bat da, ezin daitezkela biktimak ez parekatu, ez euren artean konparatu. Ez ordainean bata bestearen ordainean justifikatu. Biktimak biktima dira eta bakoitzak bere sufrimendua izan du eta bere egoera injustua jasan behar izan du. Eta horren printzipio horien arabera jokatu behar da eta jarri behar dira martxan bere kasuan aitorpen eta reparazio neurriak, ezta? Printzipio horien arabera aztertuko da eta ikusiko da nola jokatu behar den eta gogoeta partekatu hori ere bultzatuko da bai Arantzadirekin eta bai gainontzeko eragileekin. Orain arte egin izan den moduen gogoraren partetik, ze gogorak horretan hainbat ekimen planteatzen ditu eta hainbat foro sortu izan du eztabaida hori eta gogoeta hori bultzatzeko euskal gizartean, ezta. Hala, bai, eta jarraituko ditugu aipatu ditugun gai guzti hauek aurreantzan, nolako jarraipena duten, mila esker Erkoreka jauna gaur gurekin tartetxo hau konpartitzearren. Eskerrik asko zuei. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, besterik ez gure aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11 puntu esatarian daudela eskuragarri. Gero arte.